Aspaldiko asmakizuna modan jarri nahi dute, eguneroko erosketak ekologikoagoak izan daitezen. Zergatik, erosketak egiteko karro bat hartzen dugunean, normalean izaten da herrian erosteko, plastikozko poltsarik ez erabiltzeko eta kotxea ez erabiltzeko. Hiru arrazoi horiek pisuzko arrazoiak dira. Lelo hori daramaten 150 gurditxo aterako dituzte kalera. Batek esaten zian, erosi behar dut nik ere, eta oso ondo iruditzen zat, oso politxetik gainea, Askok badute dagoeneko, baina gazteek ohitura hori zertxo bai galdu dutela uste dute. Onak ziren ohitura horiek berreskuratu behar dira. Igual orain arte amonen gauza iruditzen zitzaigun. Guk ez dugu ohitura eduki, baina pentsatzen dut orain jende gaztea ere ibiltzen dela karrokin. Ingurumenaren alde egitea da asmoa, baina herriko merkataritza ere sustatu nahi dute. Ondo dago hemen aukera ematea, kotxe hartu beharrean herrian bertan egiteko gauzak, ona da hori dendarintzako, herriarentzako eta jendearentzako azken finean. Iaz ere oihalezko poltsak erabiltzeko kanpaina egin zuten eta arrakasta handia izan zuen. Bihartik aurrera ikusiko dugu aurtengoak halakoa izango duen, autoak geldi eta gurditxoak martxan ikusten baditugu.